Eta kontzerturen bat egitea gustatuko litzaizuke? A ber, hau, eske, nahi egia esan uste dut orduri jarriko nintzatekeela, baina ikusita Gora Bihotzak programan izan nuen esperientzia hola, ez nintzen hainbeste orduri jarri momentuan, osea, eszenatokira igo baino lehen bai. Osea, pentsatzen ari nintzen, buah, letra ahaztuko zait, ez naiz gogoratzen nola den, buah, osea, super orduri. Baina gero igotzerakoan, kontzentratu egin nintzen. Fokus. Bai, eta letra ez zitzaidan ahaztu. Eta esperientzia ona, eta hori bai utzi zidan pentsatzen, en plan, kontzertu bat iteko gai izango nintzateke edo, gustatuko litzaidake, a ber, probatzea bai, baina ez dakit, ikusi beharko nuke eta hala, baina, ez dut deskartatzen, eta bai, ateak irekiak uzten dizkiot.